Agustinak zentroa sortu zen, lehendikan plan estrategiko bat egin zelako bai Errenteriako udala mailan, bai Oarsoaldea mailan, eta bertan erabaki zen sektore estrategikoak garapen ekonomiko mailan horietako bat izango zela kultura eta sormen arloa besteen artean. Hori gauzatzeko modua izan da Agustinak zentroa sortzea, baina bai esan behar dugu lehendikan badaukagula abian inkubagailuaren esperientzia, Agustinak zentroan integratu duguna, eta bertan egindako ibilbidea ere eta esperientzia hemen ere aprobetxatzen ari garela. Hemen eskaintzen duguna dira baliabideak kultura eta sormen arloan modu ezberdinetan eta fase ezberdinetan daudenentzat beraien aurrera pausoak emateko, ez? Izan daiteke alde batetik informazioa jaso nahi duen pertsona bat eta informazioa ematen diogu edo behar duena eta guk ez badaukagu deribatzen dugu hori informazio hori izan dezaken erakundera edo pertsonara. Izan daitezke ere pertsonak ekintzailetzan aritu nahi dutenak eta ideia bat daukatena, baina ez dakitena zein pauso eman behar dituzten ideiatik proiektura pasatzeko. Horretarako ekintzailetza programak eskaintzen ditugu eta bertan formakuntza oinarrizko bat ematen dugu ibilbide hori egiteko ideiatik proiektura. Gerta daiteke ere, proiektua landuago izatea, baina enpresa, kultura eta sormen sektoreko enpresa eduki nahi izatea. Eta ere, ibilbide hori emateko pausoak ezakizkiten pertsonak izatea. Kasu horietan, hor badauzkagu alde batetikan inkubazio programa edo azelerazio programa. Baldintzatua ze momentutan dagoen proiektu hori, ez? Inkubagailuan eskaintzen diren zerbitzuak izaten dira hasteko lan egiteko espazio bat, kultura eta sormen arloan dauden beste proiektuekin, bestaldetikan akonpainamendu bat edo laguntza bat, pertsonalizatua eta banakakoa, gero ere formakuntza bat, beti ere enpresa ikuspegi bat ere txertatzeko beraien proiektuetan, eta esaten degunean enpresa ikuspegia esan nahi dugu proiektu hori ekonomikoki jasangarria izateko, zein baldintza bete behar dituen jakitea, ez? Eta azkenean modu digno batean zure proiektuaz edo zure enpresaz bizitzeko zer da jakin behar dezuna eta zer da kontutan hartu behar dezuna. Inkubazioan dauden bitartean, pixkanaka hori joaten dira lantzen, eta azelerazio programan parte hartzen dutenak beste momentu batean daude, izan daitezke enpresak sortuta daudena, baina denbora gutxi daramatenak, eta badakitena zenbait arloetan hobetu behar dutena, beraien helburuetara iristeko, ez? Esan dezakegu, merkaturatze arloan adibidez, bai dituztela zailtasunak, edo ez daukatela saretze nahiko egina, horrelakoetan ere espazio bat eduki dezakete lan egiteko, tutorizazio bat edo akonpainamendu bat daukate, eta zehazki behar duten horretan mentorizazioa eskaintzen diegu. Beste perfil mota bat erabildezakeena hemengo baliabidea dira urte asko sektorean daramatenak, ez? Eta gerta daiteke 20 urte edo 10 urte sektorean egotea, baina beraien egoera aldatzea, lehen zena ez dela egokiena eta beste helburu batzu dituztela edo aldaketa bat egin nahi dutela beraien egoera hobetzeko. Orduan, haiekin egiten duguna da diagnostiko bat, eta diagnostiko horretan zehazten dugu ze aldaketak egin behar dituzte helburu horietara iristeko. Modu ezberdinak dituzte gurekin harremanetan jartzeko, bai izan daiteke telefonoz gurekin harremanetan jartzea, edo e-mailez ere bai, edo onera bertaratzen. Euskararen presentzia guretzat egunerokotasuna da, guk euskaraz lan egiten dugu eta guregana gerturatzen diren pertsonak zerbitzuak jaso ditzakete euskaraz.
Era berean, gu proiektuekin lan egiten dugunean, euskararen garrantzia ere kontutan hartzeko esaten diegu, ez? Badala modu bat lehiakorrago izateko, badalako ere modu bat publiko batera iristeko agian beste modu batera eta euskara erabili gabe ezin duten ez dutela lortuko, eta orduan bai da faktore bat garrantzitsua proiektuak akonpainatzen ditugunean. Gure esperientzia da, ideia bat bali madaukazu eta gogotsu bali mazaude ideia horrekin, pausoak emantzazkizu hausnarketa egiteko lehen, ez? Ze askotan idealizatzen dira ideiak edo nore iritsi nahi dugun, eta hain azkar iristea iritsi nahi dugu, hausnarketa hori hazten degula, ez? Eta gurekin egoten diren pertsonak edo ekintzaileak esaten duguna da sortzen ditugula hori pentsatzeko momentu horiek, ez? Eta gurekin kontraste horiek egiteko momentu horiek, eta kanpoko begirada bat jasotzeko aukera daukatela. Orduan, iritsiko da eta emango beharreko pausoak emango dira, baina pentsatu ondo hurrengo pausoa zein den, eta ez bakarrik helburuarekin itsutu. Guk hor kultura eta sormen arloan ezarri ditugu zenbait ildo estrategiko, eta horietako bat bai da laguntzea kultura eta sormen sektorean lan egiten dutenei lehiakorrago izaten laguntzea. Azkenean lehiakorrago izate hori modu digno batean bizitzearen kontzeptupean. Hori ikusten dugu erronka bezala. Bestalde, iruditzen zaigu beste erronka badaukagu saretzea, kultura eta sormen sektorea saretu behar dela, eta guk horretan lagundu nahi dugu. Bestalde ere bai, iruditzen zaigu garrantzitsua bisibilitatea ematea kultura eta sormen arloan lanean dauden proiektu eta enpresei, ez? Gizartearekin lotura hori izatea benetan balorean jartzeko egiten dena eta zer lortzen den kultura eta sormen arloaren bidez. Eta ere izatea tresna bat berrikuntzarako eta garapen sozioekonomikorako, bai kolektibo zaurgarriekin lan egiten dalako, edo beste sektoreekin, kultura eta sormena ez diren beste sektoreekin lan egiten dalako. Eta erronka bezala ere izan nahiko genuke erreferentzia izatea Gipuzkoa mailan kultura eta sormen sektorearentzat baliabidea gehala beraiei ere laguntzeko.